Kaixo, ongi etorri Scratchen lehenengo bideo honetara. Bideo honetan ikusiko dugu pixkat nola hasi gaitezken Scratchen programatzen, zer den Scratch, nola deskargatu programak edo nola sartu internet bidez programan eta hasierako gauza guzti hauek, bale? Orduan, lehenengo ingo dugun gauza da ikusi nola deskargatu dezakegun Scratch edo nola sartu gaitezken Scratchera. Horretarako, Googleen idatzi dezakegu zuzenean Scratch eta sartuko gara lehenengo agertzen den esteka hontan scratch.mit.edu agertzen den hontan. Sartuko gara eta helduko gara Scratcheko web horri ofizialera. Kasu hontan gazteleraz agertzen zait, baina hemen betik adibidez aldatu dezakegu hizkuntza eta euskaraz edo inglesez edo nahi duzuen hizkuntzatan jarriko dugu euskaraz eta listo. Oin, nola sartu gaitezke Scratchen? Bi modu dazkagu. Lehenengoa da zuzenean eman sortu eman eta sartuko garaia online editorera, vale? Ja hemen hasi gaitezke Scratchen programatzen eta nahi dugun guztia egiten. Gero ikusiko gu nola programatzen den, nolako gauzak egin ditzakegun eta horrelako gauzak. Orduan, sartzen garenean, agertzen zaizkigu hemen tutorial batzuk, nun erakutsiko diguten pixkat, joku ezberdinak edo erabilera ezberdinak Scratchekin. Nahi duenak, sartu daiteke eta batzuk begiratu. Hemen pixkat jaitsita ikusten dugu batzuk ingelesez daudela, baina gehienak euskeratuta daude, así que erabili ditzakezu. Nik orain ez ditut begiratuko, ja zuzenean pasatuko gara Scratchera. Esan dugun moduan, hau da online editoria, baina honetarako derrigorrezkoa da interneta eukitzea, internetera konexioa. Orduan, ez da momenturen baten ez badego euki behar edo nunbaitera eraman behar badego ordenagailua eta nahi badego Scratchen ibili eta ez badakago internetik, indezakeguna da deskargatu Scratch desktop deitzen dana ordenagailuan bertan Scratch eukitzeko. Vale, nik hementxe dakat adibidez eta esango dizuen nola egin. Egin beharko deguna da hemen idatzi Scratch desktop dala mai gaina, ingelesez, mai gaina da eskritorio esaten dena gazteleraz hasierako pantalla hau ordenagailuetan. Orduan, Scratch desktop bilatuta, lehenengo aukera honetan sartuta, gogoratu scratch.mit.edu dela web ofiziala edo web horri ofiziala. Hemen daude beste aukera batzuk deskargatzeko, up to down eta file horse eta hauek, baina posible da nahi gabe edo hemendik deskargatzen dugunean eta instalatzerakoan Scratch ez diren beste programa batzuk ere instalatzen. Orduan, hobeto web ofizialetik deskargatzen baditugu gauza. Orduan, sartuko gara eta helduko gara horri honetara, nun jartzen dugun kasu honetan ingelesez agertzen da, baina deskargatu Scratchen aplikazioa. Jaitsiko gara pixkat, eta hemen dakago aukera gure sistema eragilea aukeratzeko. Sistema eragilea da, segun ordenagailua, ze ordenagailu dakagun, Windows, o Mac, o Chromebook, edo Android, edo zein, vale? Lau aukera hauek agertzen zaizkigu, orduan bakoitzak beri aukeratu beharko du, nire kasuan Windows, eta deskarga zuzena emango diogu. Eta ja, deskargatzen hasiko da, eta oso azkar deskargatuko da, 10 segundutan edo. Segun dakagun interneta eta ordenagailuan arabera, aldatu daiteke denbora, baina ez da asko izango. Orduan, behin deskargatuta, emango diogu klik, eta sartuko zaigu ja instalatzeko programatxoan. Orduan, esaten diguna da, elegir opciones de instalación. Horrela utziko dugu, emango diogu instalar, eta ja da pausoak jarraitzea. Emango diogu sí, itxarongo ditugu segundutxo batzuk barra kargatzeko, eta
Ezer, beste 10 segundutan edo ja instalatu. Listo. Finalizando el asistente de instalación de Scratch. Ejecutar Scratches, vale. Ematen badiego terminar, hau klik eginda dagoela, irekiko zaigu ja Scratch zuzenean gure ordenagailuan. Esaten du, Scratch kargatzen ari da. Eta, listo, ja badakagu, Scratch. Kasu honetan, gazteleraz agertu zaigu, orduan hizkuntza aldatzeko, indezakeguna da hemen mundutxoan sakatu, eta lehen indegun bezala, bago nahi dugun hizkuntza aukeratu. Euskara adibidez. Orduan, bi aukera hauek dauzkagu. Lehenengoa da, Scratch online, hemen bertatik egitea, interneta erabiliz, eta beste aukera da, Scratch desktop, ikusten dezuen bezala, berdin-berdinak dira biak. Así que ez dakagu arazorik. Dakagu Scratch desktop eta Scratch online. Hau da, ordenagailuan dakaguna, atera ingo gara eta onlineetik ingo dugu. Onlineak dakan alde hona da, bertan, kontu bat sortzen badegu, Scratcheko web horrian bertan gorde ditzakegula jolas. Hemen batu Scratchera eman da, kontu bat sortu dezakegu, eta bertan gorde jolasak, edo jolasak publikatu Scratcheko web horrian, eta gure lagune jolastu ditzaten, eta horrelako gauza. Baina, bueno, hori ikusiko dugu aurrerago. Guazen astera ja, pixkat Scratchekin, hasierako pausutxoak nola egin, nola hasi programatzen blokeen bidez, eta nola jarri pertsonaiak eta gauza guztiak. Lehenengo dugun gauza da, Scratcheko katutxo hau mugitu, vale? Hemen ikusten duzu edakagula pantalla karratutxo hau, honek esan nahi duena da, hau dela jolasaren pantalla edo. Hemen ikusiko jungo gara ikusten, gure jolasa nola geratzen dijoan, vale? Nik katua hemen kolokatzen badet, horrela hasiko da gero jolasia. Jarri dezakegu pantalla osoan, eta ikusi hemen horrela nola izango zen jolasia. Listo. Kasu honetan, ingo duguna da, katua ezabatu. Ezabatzeko, hemen dago zakarrontzia, emango diogu klik, eta ja, ezabatu zaigu. Eta katuaren ordez, beste pertsonai bat jarriko dugu. Pertsonaia jartzeko daude hainbat aukera, hemen botoi hontan sakatuta, sakatu gabe oraindik gainean jarrita esagua, ematen digu aukera, pertsonai bat aukeratzeko, pertsonai bat marrasteko, edozein aukeratzeko, berak aukeratuko digu daudenetatik edozein, eta beste aukera bat da internetetik deskargatu eta hemen kargatzea. Hori ere beste bideo baten ikusiko dugu. Orduan, kasu honetan, aukeratuko dugu bertan dagoen liburutegitik pertsonai bat. Adibidez, hauxe, daude pila bat, hemen dazkagu filtro ezberdinak, animaliak, jendea, fantasia. Hasiko gara batekin, saguzarrekin. Eta jarriko dugu pantalla erdian. Orduan, lehenengo gauza egin dezakeguna da, pertsonaia hartu eta tamaina aldatu. Hemen dakagu tamaina, bazen jartzera, 50 eta ja txikitu zaigu. Eman diot enter, txikitzeko. Listo. Kokatzen dugu pantalla erdian, eta orain egin dezakeguna da, eszena edo fondo hau aldatu. Hasieran txuria agertzen da, baina pertsonaiak aukeratu ditugun moduan, beste botoi honetatik aukeratu ditzakegu edo marrastu ditzakegu fonduak edo eszenak. Orduan, aukeratuko dugu beste fondo bat, adibidez hasiko gara daude pila bat, baina hasiko gara honekin, Blue Skykin, hobeto ikusiko ditugula gero aurrerako ingo ditugun gauz. Orduan, ja ikusi dugu nola jarri pertsonai bat, nola jarri fondo bat, eta geratzen zaiguna da, pixkat programatzen hastia. Programatzeko, hemen eskerreko aldian, dauzkagu bloke ezberdinak, kolore ezberdinekin, eta kolore bakoitza dagokio, esango genuke gai bat edo, azkenean. Urdinak dira mugimendua programatzeko, moreak de itxura programatzeko, soinua, gertaera, kolore ezberdina daude, gauza ezberdinetarako. Adibidez, lehenengo gauza jakin behar deguna da, programa bat beti hasi behar dela gertaera batekin.
Vale? Zerbait gertatu behar da programa bat hasteko. Zein izan daiteke hoietako aukera bat? Adibidez, bandera berdean klik egitean. Hemen daukagu bandera berdean klik egitean. Jarriko dugu hemen, handituko dugu pixkatu bete ikusteko, eta onja hasi gaitezke hemen bloke ezberdinak jartzen. Lehenengo adibidez, jungo gara itxurara, eta jarriko dugu esateko kaixo 2 segundos. Oin, ematen dio danean klik bandera berdeari, martxan jarriko da programa, eta esango du kaixo 2 segundos. Kaixo, listo. Oin, aldatu dezakegu hau, eta jarri, kaixo. Ongi etorri. Eta berdina, esango digu, kaixo, ongi etorri. Eta hemen, jo gaitezke bloke ezberdina jartzen, bata bestean ondoren ejekutatzeko. Ejekutatzea esaten dudanean da, martxan jartzeko programa, bale? Kaixo, ongi etorri eta agur jarriko. Orduan, lehenengo esango du goikoa eta gero behekoa. Listo. Orduan, ja ikusi dugu pixka, nola hasi gauzak esaten, eta oin erakutsi nahi dizuedana da, nola borratu ditzakegu blokeak. Blokea borratzeko oso sinplia. Hartuko ditugu, borratzea nahi ditugun blokeak, kasu honetan bi hauek, eta ona arrastratuta eskatuz gero, borratuko dira. Listo. Borratuta. Orduan, oin, ikusiko dugu pertsonaien aukera bat diala tankerak. Zer dira tankerak? Tankerak bezala agertzen da, dira disfraz ezberdinak edo, mozorro ezberdinak, non, daukagun pertsona berdina, baina postura edo mozorro ezberdinak. Izan daitezke kolore ezberdinak, izan daitezke mugimendu ezberdinak, gogara ikusten, pertsonai batzuk badauzkate, beste batzuk ez, guk aldatu ditzakegu baita, hemen dauzkagun erraminta hauen bidez, baina baina ez ditugu ikutuko. Orduan, saiatuko gara, adibidez, pertsonai honi mugimendua bezala ematen, tankera edo mozorro hauek aldatuz. Azkenengo hau, oingo zutziko dugu eta gero ikusiko dugu nola ingo dugu. Orduan, banderan klik egitean, kasu honetan, egingo duguna da urrengo tankera jarri. Eta guazen probatzera, ea zer gertatzen. Ematen diodan bakoitzeko, hemen daudenetako bat jarriko da. Kasu honetan, ordenean jungo da. Lehenengoa, gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, gero lehenengoa berriz, eta horrela. Ematen diodan bakoitzeko, aldatuko da. Baina ez dakan esentzurik gu, egotia denbora guztian klik ematen, egin dezakeguna da, hemen kontrolian dauzkagun bloke hauek erabili. Zertarako dira adibidez lehenengo bi bloke hauek, bat da errepikatzeko hainbat aldiz, gero ontsa ikusiko dugu funtzionamendua, eta beste bada etengabe errepikatzeko. Hauek balio dezakete, honi mugimendu pixkat emateko. Ikusten dezuen moduan, hainbeste blokeekin ez da erresa, hasieran behintzat blokeak bilatzea, baina jongo zarete poliki ikasten bloke bakoitzan dagoen, bale? Eta kolorian arabera eta guzti hori, azkenean kurtso honen amaierarako seguro jakingo dezuela gauza gehienak nun daude. Hasiko gara, adibidez, errepikatu 10 aldiz jartzen, eta fijatzen bazarete guk jartzen badegu hau bloke hau baino gorago, beste blokea sartzen zaigu barruan. Orduan, trukotxo horiek ere gu praktikatzen, gun pixkan mugitzen, eta ea zer gertatzen adibidez. Hau hemen azpian ezin dugu jarri. Zegatik, formak euki behar ditugulako kontutan. Esan dugu moduan, gertaera bat da beti programa bat hasteko, eta forma honekin ez digu usten gainean beste ezer jartzen. Ni jarri dezaket horrela, baina ez du ezertarako balio. Beti joan behar gara, hauen azpian jartzen. Orduan, ingo duguna da, jarri, banderan klik egitean, errepikatzeko 10 aldiz, urrengo tankera, edo 20 aldiz. Gozen probatzera segertatzen den, eta ikusten duzuen moduan, oso azkar mugitzen ditu egoak, ez? Horra, pixkat errealagoa izateko, daukagu hemen beste bloketxo bat,
dala itxaron, jarriko deguna hemen behian, eta hemen segundu bat itxaroteko esaten badiegu tankera aldatu aurretik, segunduro aldatuko digu tankera. Kasu honetan oso poliki dijua, orduan, guazen hau aldatzera eta 0.1 jarriko dugu. Dala 0,1 segundo, ¿vale? Emango diogu, eta ben bai, igual pixkat errealagoa da, ez? Gertatzen dena da, igual, azkenengo tankera honek pixka molestatzen digu mugimendurako eta ezabatu iko dugu. Orduan oin bai, ematen badiot, ja, ematen du pertsonaiak egan egiten dula, ez? Txin. Listo. Orduan, oin, hasiko gara, bueno, ikusiko dugu beste azkenengo gauzatxo bat, hurrengo bideora pasatu aurretik. Erakutsiko dizkizuet soinuak nola jartzen dira, vale? Adibidez, dakago hemen aukera bat, oul soinua amaitu arte. Oul da, berak dakarren, justo pertsonai honek dakarren soinutxo bat, jartzen badegu hemen hasieran, ingo duena da, klik egitean soinutxo horiin, eta gero hasiko da mugitzen. Emango diogu probatzeko. Entzun da, eta mugitzen hasi da. Ez bazaigu soinu hau gustatzen, jun gaitezke hemen soinuetara, emango diogu, eta hemen aukeratu dezakegu soinu bat, pila bat daude. Jun zaitezkete probatzen, baina niri gustatzen zaidan bat da hau, animalietan dakagun, screech hause. Emango diogu klik, eta ya dauzkagu owl eta screech. Orduan, jungo gara berriz kodera, eta hemen jarri dudanez beste soinu bat, emango dugu aukera hemen aldatzeko screechera. Grabatu dezakegu baita guk soinu bat, baina bueno. Screech emango diogu hemen, klik, screech, eta ematen dio danean klik, beste soinu hori ingo du. Eta azkenengo gauza, da ikusi dugun bezala hemen, etengabe bloke hau, ikusiko dugu nola funtzionatzen duen. Eta kasu honetan, ingo duguna da, hemen jarri, hasieran, eta ikuste duzuen moduan bestiakin bezala, sartzen zaigu beste guztia barruan. Hori da behar duguna, guzti hau, etengabe barruan jarri, zertarako? Denbora guztian, guk egindako programatxo hau errepikatzeko. Emango diot, ingo du soinua eta 20 aldiz hori. Eta gero berriz soinura pasatuko da. Vale? Eta honekin dakago lehenengo programatxoa eginda Scratchekin. Orduan, amaituko dugu hengoz horrela, eta hurrengo bideoan ikusiko ditugu mugimenduak, eta beste hainbat gauza nola erabili, zer diren, eta emango diegu mugimendu pixkat gure xagusarrari. Vale? Bueno, agur eta hurrengo bideora arte.